Egunon Antzolatik hemen gabiltze gaur, binakako txapelketako beste bi norgehiagoka haundi eskaintzeko prest. Oain ikusiko duzuen bezala promozio mailako pilotarik beroketa lanetan dabiltza eta horixe bi jaialdiko, bi partiduko jaialdi hemen Antzolako pilotaleku eder honetatik. Promozio mailan hasteko hemen lau pilotari, ja txapelketari hasiera emana dioten pilotariak, alde batetik Gorriz, Iriarte eta Ernaga, eta urdinez berriz Gomez eta Sotil. Biek txapelketari hasiera emana diote, ikusi genuen Iriarte eta Ernagan kasun partidu ona intzuela, baina bukaeran, egia da, buelta hundi eman zioala Dunixek eta Intzak partiduri beraien puntue lortu eta garaipen gabe uzteko bikote gorrie, eta Gomez Sotil bikotea, aurreko asten ikusteko aukera izan ginen, eta ikusi zen ere, sendotasun haundie erakusten duen bikotea dela, eta zer esana eman dezakena txapelketan, batez indar atletik eta sendotasun atletik daukealako, hor indarra eta gaie. Orduan, hemen ja azkeneko beroketatan, pelotak pixkat ezautzen, pilota lekura egiten, pilotak, lau pilota beti izaten die jokoan, promozio mailan, beraiek ohituta dauden pilotak izaten die, pixkat txapelketara egokituta, eta ikusko du ez, gaurkoan lau pilotarik ze eskaintzen duten. Puntu batekin dago Gomez Sotil bikotea aurreko asten lortutako garaipena dela eta Iriarte eta Ernagak puntue nahiko du gaurkoan, ikusita aurrekoan gutxi-gutxiatik alde intziola puntu horrek. Orduan bi bikotentzat garrantzitsua izanen da gaurko partidue, eta ikusiko zein gaientzen den gaurkoan. Beti oso gustora etortzen Antzolara ez, binakako txapelketako sede esanguratsunetariko bat bada, hemen finalare jokatuta bagaude, oso goxo hartzen gaituzte beti hemen, udaletik hasita eta pilota eskolakin ere, ikusi da jaialdieri hasiera emateko, Antzolako pilota eskolako 3 neska eta 2 pilotako neska bat elkartuta partidu polite eskaini diute, eta guen berriz promozioko partidun zain jendea, eta aurki lau protagonistak hasteko prest. Epaileare hurbildu zaiu, hoi bezala Gipuzkoako Pilota Federaziotik etorrita, eta aurki emango dio hasiera jaialdi honei. Aipagarria da ez, eta promozioko txapelketa aurkeztu ginunen, esan ginunez, ados pilota arrobi lan hortan badabilela, eta gaur hemen arrobi hortako emakumeek zoritxarrez, baino egie dena da, pixkanaka badabiltzela ez, hor lanen, eta guretzat pozgarri iparraldetik aukera hori izatea, eta gogotxu dabil entrenamentu saiotan, eta gero Uxue Gomez Izurretik, ardoietik datorkiu, hau txiki-txikitatik pilota mendun, eta lan hona iten, eta Janire Sotil berriz, lekun berriko elkartetik, Larraun elkartetik, eta bere ibilbidea inez ez, orduan, gaur ikusiko du. Maitze aldetik zer ematen duen lau pilotari oken emanak, eta guain ikuste urek eta bere tokin utzi, epaileri pilotak eman, eta prestoengo diela lau pilotarik partiduri ekiteko. Ikusiko du, gaur atzo aipatzen ibili ginen ez, botillero lanetan normalen gurasoak jartzen aidiela, eta gaur, momentuz siloik utxik ikusten ditu, baino baliteke berriz botillero lanetan ibiltzea norbait.
Iraide falta zaiu, partiduri hasiera emateko. Eta guain bai, lau pilotarik ohiko agurre itea. Hortxe, jende agurtu eta ea lehen sake hori nori egokitzen zaion. Urdin, hasteko partidue, Uxio Gomez eta Janire Sotilen esku honen da ze pilota aukeratu. Hortxe, azkeneko potek inazita. Bueno, indarreko pilotarik dien hontan ikuste pilota bizin aldeko autu egin duela, Uxuek gorpuzkera bikaini hartu do, indarra ez da bilki pilota eta saketik mina hundi egiten do, abiadura hundi ematen diolako, ezkerparetan ere sartzen badaki pilota eta abiadura horretara gaur Lilia neon barko do, batez ere hasierako pilotaka da horrek, abiadura hundi balin badamaki, ikusi beharko da nola jartzen den pilotara. Hortxe Uxioe, lehen sakerako prest. Ezkerpareta askokin, Liliak bikein erantzun. Janirek arro-arro. Liliak beste horren beste. Geixio luzatzeko aukera Liliak. Janireri eskapatu zaio hor, ongi Iraide. Liliak eskatu. Berriz arrotu. Lau kuadro terdira arte Janirek, Liliak pixkat pilota baztertzen alegindu da, hor ongi Janire. Iraide sartuko da jokoan. Ezkerpareta hori bilatu nahien. Janirek ireki, Iraide kongi bildu. Txostan bile, ongi arazoik gabe. Eta hor bai, Janireri ezkerpareta hortan, pilota sartu zaion hortan, arrotzen hasi denen. Gora alde indio. Bueno, lehen tanto hontan, ongi etorko zaio lau pilotariri berotzeko, azkenen pilota lekurain, pelotara pixka jarri, eta hortxe lau pilotarik pixka partidun sartzeko baliogarri helen tanto hau. Iraide sakera, ongi baztertutako sakea, Janirek ongi atera, ongi moztu, berriz arro-arro, Liliak atzera, Janire pixko motz gelditu zaio pilota. Janirek arro-arro. Liliak iaia goiko txapara, baina pilotak da bikaine. Janirek eraman, Iraidentzat aukera. Txokoan moztu, oso ongirik Uxuek. Iraidek eraman. Zabalea bikain Janirek, eta hori bai tanto izango da. Hor Janiren meritu horrez da bakarrik pilota jartzea joan, intentzio guztiz Zabalen luze jotako pilotaka da izan da, eta oso ona Janire Sotilek lortu duen tantoa. Bana markagaiun, Uxue sakera. Erdi-erdiko sakea. Ongi Lilia. Arro-arro Janirek, 5 kuadro ingurutik. Liliak arrotu. Janirek jetxi. Liliak hankata pixkatu Uxueri, Uxuek eraman. Moztu Iriertek. Liliak eskatu. Ongi bildu. Ongi Janire ezkerrez. Beste aukera bat, hor eraman. Liliak eskatu, berriz ezkerpareta horren bile, ongi Janire.
Uxueri hor ez dakit nik uste ongiten duen jokaldie da zabaltzea, baino goengoan bin artera justo botado pilota hori nik uste geixio zabaldu nahi zula, baino hor bin erdin gelditu dela eta hor Iraide eta Lilia urruti xamar gelditu die pilota hortatik. Arro, Liliak eraman, hor oengoan intentzioz usuek dejada inaizula hor txokoan, baino ez eskun behar bezala sartu, eta Iraide eta Liliantzat tantoa, bina berdin. Bieke, aurreneko txapa hori urdin egokitu da, pilota urdinek aukeratu du eta Liliak eta Iraide berdinekin seitzea egoki ikusten du eta bigarren tantontan pilota berdinekin eiko di. Hor bote txarra indio, Iraideri eta falta parte honeko boteekin hor. Eta horre, olakoak gertatzen die, baino egie da burun eragina izaten duena, urrengo sakera beldurrez joatea eragiten dola horrek askotan. Espero du, hori azten saiatzea behintzat, eta aurrengotan, zion eraginik iten. Xuek erdi-erdiko sakea, Liliak ongi bildu. Janirek eraman, aurreko dezake Iraidek aukerako pilota. Moztu. Liliak eskatu dio baino Iraide sartu da, bipareta tauxu, horre nik uste jarri diola, ongi aiatu dela pilota hortara, baino azken hankapauso hortan koordinazioa pixka galduta iritsi dela eta horregatik ez dula eskun behar bezala sartu. Guain Iraidek saken bote horrekin kontu pixkat euki beharko do. Konfiantzakin joan eta arazoik ez, ezkerpareta geixekin, baino egie da horre ezkerpareta asko jotzen denen pilota asko ateratzen dela, Janire erne egonagatik, berak uste baino askoz gehiago atera da pilota hori, eta Iraiden eskutik sakez zuzenen tantoa. Berriz Iraide sakerako prest. Azpi-azpitik, oso sake motza, ezkerpareta joz. Hor, ez die oso ongi ulertu ez. Iraidek lehen Liliari esan dio bera sartzeko. Eta gero Iraide azken momentun bera sartu da, baino hori pilota hori erorintzaio. Berdinketa. Launa markagailu. Liliak oso ongi arrotuta eraman. Janirek ere pilotaka da ona, luzea, 5 kuadro ingurutik, Lilia luze-luze, ezkerren sartuta, berriz pilota eskatu, hor ezkerpareta gehixokin, Janirek zabalea, Liliak bikain bildu, eta hor gaurre Lilia hortan nahi da saiatzen ez, zuzen jo beharren pilotaka da ezkerpareta hori gehiago bilatzen, egie da Janire normalen ezkerrekin ongi moldatzen den pilotaria dela, pilota ateratzen duen pilotarie, baino hor beti lanak asko zailtzen die, eta goengoan hola exe Liliak lortu dutant hori ez, ezkerpareta hori bilatuz. Berriz hor botekin nahiko lan eukido Iraide, baina goengoan esku ongi sartu dio. Arro Janire. Lilia ezkerparetan sartuta. Ongi hor pilota hori ateraz. Eskatu Liliak, pixka moztu, xio sartuko da jokoan. Liliak hor bikain, indarrez, Janirek eraman. Bipareta Iraidek, beste bipareta bat hau bea. Ongi iritsi da Iraide etatzea, eta tanto horre behintzate iritsi eta abiadura hundikin eman dio. Janire ere horre ongo zen igual pilota hori eramateko.
baino egia da abiadura handin zela eta Janirentzat ere ez zela erresa izanen. 6 eta 4. Irei desakera. Oso sake hona hau, ezker paretan bikain sartuta, Janirek edarki eutxi pilota horrei. Lilia luze-luze, lau kuadro ingurutik Janirek eraman. Oso ongi gerri-gerrin jota, ezker paretan sartuta. Irei dekatzea, Janirek eraman. Berriz indarrez pilota moituz. Eta hor bai ez, defentsatik erasora pasain nahi izan do Janirek, ezkerrekin indako jokaldi hortan, barrun izan balitz tanto zen, baino gutxigatik hor eskubiko arrastotik kanpora. Eta guain bai ematen do tartetxoa irikidula bikote gorrik markagailun. Bueno, sendo xeo jokatu, zutxe egite gutxio pilatuz, eta beraiena ba serio xeo inez. Liliak hor bai, ezkerrakin ezin izan du pilota hori atera, ongi baztertutako pilota Janiren eskutik. Hasieran ba eskuinez emateko jarri da, gero azken momentun gorputzei jirein eta ezkerrez eman dio, baino horre ez do eskun behar bezala sartu. Sakera usue. Botzea boster dingurun, ongi Lilia ezkerrez. Janirek pilota hori atera, Liliak eskatu, aukerako pilota, bikein atzeratu. Boster ditik Janirek arrogi. Hori badauke berea ez, Janirek asko arrotzen do pilota, altura asko maten dio pilotari. Eta, bueno, askotan hortxe altura hori eta eman nahi hortan gora aldeiten dio pilotak. Eta gaur galtzai esio da bil, ez? Egia da aurreko partidun bikote hontan ba, sendotasunen oinarritu ziela, oso gutxi faiatu zuen, utxe egite gutxi pilatu. Baina gaur Janire ba, utxe egite geixio iten hasiera hontan eta markagaiun daun aldea ba, hoxe, galdutako 3 pilotak oitan dago. Liliak arro bikain. Ezker paretan pilotaka da bikaine hau Liliana, hau oso pilotaka da ona izan da. Eta nik uste guain bai bikote urdinek atxedena eskatuko dula. Tartetxoa iriki baito bikote gorrik markagaiun. Eta bai ikusten du ez, hemen Roberto bera uxu egomezen atxe urbildu zaiela pixkat beraiekin hitzeitea. Eta beste aldetik, bueno, Santxore ikusten du, Lilian atxe berriz botillero lan oikitea, ez? Atzo komentarioa inginun, eta berdin seitzen du, ez? Ikusten da atxen presentzi hori, ez? Oso garrantzitsue momentu honetan pilotari intzat, eta esan ginuna ba, pixkanaka, ea aman presentzi hori ere areagotzen den, ez? Egia da, ba, bueno, askotan hemen dabiltzela, ez? Ama guztikre itzalen, baino gero aholkuk emateko garaien, ez? Atxek diela hor botillero lanetan jartzen dienak. Eta, bueno, oso ohikoa da, ez? Eta azken aldin asko ikusten nahi gaba, bueno, beraien gurasoen duen konfiantza horretan, ba, hortxe, aholkuk atxengatik entzutea. Prest berriz lau pilotarik kantxan, aholkuk entzun da. Nik uste momentu honen eskatutako atxeden aldia izan dela, hor bikote gorrie pixkanaka markagaiun aldeiken hasi delako, eta urdinek behartzuelako, ez? Pixkak elditu eta aholku batzuk aitzea. Irei desakera. Ongi, ezkerparetan bikain sartutako sakea, hori sake ona izan da, ez? Horre, asmatzen duen esku sartzen abiadure ematen dio, eta ezkerparetan ongi jarritako pilota goengoa.
Leide sakera. Erdi-erdiko sakea. Janirek bikain erantzun. Resto beharra. Liliak arro-arro. Aukera erasora pasatzeko. Gerri-gerrin jota hankata. Hor ongi Janire. Pilota hori bildu. Luze bi atzelarik. Nor baino nor gehiago, hemen ezkerpareta pixka bilatuz. Liliak bildu. Xue erasora, oso ezker zeharrona. Hor iritsi bai, baino ez da baleko izan eskubiko arrasto hortan. Eta ikusten da, ongi egiten duen jokaldi dela Xuek ezker zehar hori, ernein bili beharko do gaurkoan. Iraidek jokaldi horrekin, oso ongi moitzen dulako pilota. Xue sakera, hau bai, ezkerparetan sartuko den sakea, hor bai, ezkerrez itxin bertzion sake horrei. Abiadura hundikin zetorren, gorputzera gainera etorri zaio, eta hor bai ezkerrez jartzeko pilota zen ez. Konfiantza gehixio izan martzen horre ezkerrez jarri eta eraman alizateko. Xuek ezkerpareta askokin, ongi Lilia. Janirek mot xamar, Iraidek jaso. Arro-arro. Bikain Lilia berriz ezkerpareta bilatuz. Janirek atera. Liliantzat aukerako pilota. Bikain etxi, txostan bile eta tanto osona, ez? Aurreko norgeiagokan ikusi ginun, atzeratu ez ezik horre mozten abile dela, jokaldin bat iken ikusi ginun. Eta pilotari daukegu, ez? Bista badauke, zuluak ere topatzen badaki. Eta gaurre maile honen Lilia. Sake behuna berriz Iraiden eskutik, Janirek eraman. Beste aukerako pilota bat. Erdi-erdira Janirentzat, arro-arro. Zabalea, hor bai, ongi berriz jokaldie intentzio guztikin indako jokaldi izan da. Zabalen indun dejada hori. Baino, hemen egie da Zabaleko arrastori egurre dela. Orduan, horrexagoa da antzematen utxe egiten denen. Eta goengoan argi ikusi da ez, txapa bete-beten jodula Zabaleko arrastori. 8 eta 11 markagailu. Xuek gerri-gerrin jota, Liliak ongi bildu. Janirek pilotaka dauna, Liliak erantzun. Osona Janirena, 5 erdi ingurun ezkerparetan sartuta, eta hori oso pilotaka da ona izan da, hor bai gerri-gerrin jota, 5 erdi ingurun, oso pilotaka da ona. Bueno, ematen zuen bikote gorrie markagaiun alde iten hasi ez zeola, baina ege da bikote urdinek ez ziola lanari muzinin, eta hortxe da hola ez, beraieke jokatzeko daudela erakutsiz, eta markagaiun momentun alde itxo txikie, hogeita birabiden. Erdi-erdiko sakea, Liliari hor bai, ez da eskun behar bezala sartu. Pixka gehiago, gerri gehiago sartzeko pilota zen, oso zuzen jodo pilota hori ez, horre nahiko zuzen jodo eta bera erori zaio, eta bueno, 10 eta 11 markagailu. Xuek, hor botea kontuz Liliantzat, hor botea arro xamarra, ongi eramando. Janirek bikain. Liliak eraman. Arro Janire berriz, pilotaka da ona. Liliak erantzun. Ezkerparetan sartuko da.
hor geixio baztertu nahi zuen, baino ez eskun behar bezala sartu, beste aukera bat, hemen ezker paretakin, bai, eraman Janirek, arro, bai, eta lehen komentatu duna ez, oso gutxitan ikusten du Janire pilota modu ontara galtzen, oso pilotari sendoa da, gehiegi utxeiten ez duna, baina gaur hasieratik utxeite batzuk tartekatzen nahi da, eta hori beti da auspoa eta arnasa beste arerioantzat ez, eta gaur bai, hor utxeite batzuk pilatzen nabile Janire. Arro Liliak, ezkerra bikain bilatuz, ongi Janire, Liliak eskatu, hor bipareta atera zaio, bikaine mozketa, Liliak eraman, xuak bikain iriki, Janire, oire, bai, eraman iriarte, eskatu Liliak eta jaso, Janirek zabaldu, ongire ide, hor demora bere bururi emanez, eta hor beste utxeite bat, ongi moitzen aizienen pilota, beste utxegite bat Janiren eskutik, eta nik uste, aurrelarik gaurkoan, pisu handia atzelarin ganuzten nahi diela eta ikusten da, uxue bera sartzen denen mine egiten dula, orduan, bueno, partiduko makil hori, uxuek hartu beharko luke pixka eta ginte hori, mine egiten saiatzeko, eta ireiden ikustere, geixo sartzen denen gehiago inen dula, atzelarik gehiago aide izaten protagonista gaurkoan, gehiago eskatuta sartzen, baino abiaduraz eta jokaldiz aurrelarik ustez ere esan gehiago eman dezakeala. Txokora uxuek, ireidek ireki, uxuek atzea, ezker pareta askokin, ongi Lilia hor bikain sartuz, eta Janire gora baina meritxue hor goaingoan bai Liliak berak izan dula, abiadura hundiz eta ezker paretan sartutako pilota osona izan delako. Malau eta mar, lautantoko aldea markagailu. Iraide sakera. Erdi-erdiko sakea, Janirek jaso. Liliak zuzen. Janire zingozatu zabile hor ezker pareta ezin aurkituz. Liliak ere arro. Eta Janire gora. Bai, gaur ikuste hor pixkat burulana dain beharra daola batzutan hor sartzen bazea dinamika baten utxeite dinamika hortan, hortik ateratzea zaila izaten da, hor beharko luke pixkoak usuen animo lan hori, berak hartzea pixkator agintea, eta gero, aholkulari bezalare, partidu pixka gelditzea ez litzaieke momentu honetan gaizketorriko egorari buelta emateko. Deidek, naman hor hankata, Janirek zabalean aita, Liliak ongi bildu. Janirek pilota zaila atera, Iraiderire baztertu ingo zaio hor txokora, Janirek ongi eraman, boleaz hankatara, ongi Janire, Liliak atzera, hor zabalaldea Janirek, Iraidek bildu, eta hor ezkerrez eskubize jarri zezake, baina nik uste partidue gelditzeko momentu edela hor ernegatuta dabile Janire, ezin atera utxein ditun bizpairu pilota oitatik, eta momentu honen hemen atxeden aldi taktiko hau pixkat lasaitu berriz partidun sartzeko aleginein, eta gorri guain utxegitek utxixio inez eta besten utxegitek baliatuz, sei aldeko markagai, tantoko aldea markagaiun,
Eta ikusiko du, ez, balitek ere, bueno, Janirek ez ba, pilota hau eskun behar bezala sartzen, orduan egoki litzek ere saskira joan da beste pilota bat bilatzea, ba, bizka sentsazioak aldatzeko, ez? Azkenen, ba, bueno, eskun pilota ongi sartzen ez denen, ba, ez eroso ibiltzen za partidun zehar, eta komeni izaten da, ba, saskira joan, eta horre beste pilotan bate bilatzea. Eta gorri kontrara, ba, bueno, beraiena txukuntxio iten, utxegite gutxixio pilatuta ba, dabiltze, eta sei aldeko alde hori, sei tantoko alde etxo hori, ba, hortan ez, azken aldi honetan ba, urdinek pilatutu dituen utxegitetan dago. Berriz lau pilotarik kantxan. Iraide esakera. Erdi-erdiko sakea, baina abiaduraz ongi Janire hor. Erdi-erdin, Janirek ongi bildu. Liliak eraman, Janirek arroxio, ezkerpareta bilatu nahien. Liliak atzeatu. Eta hor beste bat ez, nik uste goengoan pilota iesten hasi dela. Eta hor pilota iesten hasi den hortan bat txapa harrapatu dula. Bueno, holakotan ba, gauzek ateratze ez dienen, bikoten gan jarri barra daure fedea, badauke utxuek gaitasun ere igual ba, pauso bat atzera eman eta, bueno, berak hartzeko pixkat partidun zama hau. Eta ikusten da bestela ez, markagailun ba alde iken hasik diela. Ongi Janire, Liliak eskatu, ongi atzatu, Janirek eraman, Liliak ongi ezkerpareta bilatuz, Janirek atera, aukera ireidentzat, berriz ezkerpareta horren bile, Janirek jaso, Liliak eskatu, hankata, Janirek ongi hor zabalea jateako da pixkoa pilota, Liliak indarra hundikin, usuek jaso, bikaine mozketa, ongi hor defentsalanen Janire, guain euki dezake usuek agintzea pasatzeko pilota, bikaine mozketa, Liliak eraman, Janirek atzeatu, Liliak eskatu, ongi Janire ezkerparetan sartuz, Liliak jaso, ongi Iraide horririkiz, usuek eraman, aukera euki dezake Iraidek oso ongi atzeratu pilota, eta tanto ona ikusi du lau pilotarin eskutik ez, hau bai izan dela, nik esango nuke partiduko tantoa, lau pilotarik bateze erasoan ikusi ditulako ez, horre pilota oso ongi moitu, zuxuek moztuta ia tanto indun pilota bat izan do, Liliak merituz defenditu duna, kontrara iriarte ere indun bat Janirek ere bai, eta tanto ona eskaini dute lau pilotari. Sake oso ona Iraiden eskutik, 19. Ongi, bikote gorri partidu erditik aurrea lana oso onginez, beraien mailan eta gaitasunetan sinistuz, eta partidu ona inez, eta urdinek berriz, ba hoxe, Janire esango nuke bere mailatik bera dabilela, eta uxue ba bere jokoa inezinik. Sake ona berrize, Janirek eraman, berriz ezkerparetara ongi, Liliantzat atzeratzeko pilota, lau kuadro terditik Janirek bildu, Liliak atzeratu, hor usio sartuko da, pixkat ireki, bipareta ez zaio nahi bezalatea, eta hori bikaine horre oso ongi jendo jokaldui hori usuek, askotan ikusi diu gaurkoan
jokaldi horien eta jokaldi horrekin tanto egin, eta goengo ere bikaina izan da, ez? Ezkertzearra gaina goengoan areta zailegoa, ez? Hor oso frontoien erdialden jarrita zeon, eta etzen bate erresa taktikoki indun jokaldi hori. Uxue sakera, ongi sake ona, ezkerparetan asko sartuz, Liliak eraman. Kuinpareta degixekin, ongi, Lilia. Agintzia pasatzeko pilota, pixkat gehixi luzatu. Janirek bildu baino gehiago, ezkerparetan bikain sartu, Liliak ongi atera, arro. Ongi atzeatu. Janirek, bai hor egi arrotu duguengoan, hor gaur burulana daukein beharra, konfiantza galduta dabile, eta antzematen da, ez, hor pixkat behartzen duenen, konfiantza gabe dabilela. 20. tantoa gorrintzat, eta oso gertu garaipena eta lehen puntue. Sake ona berrize, ezkerpareten, ongi Janire restoan, Liliari hor txokoan, zulo hunde ditu zaio eta oso ongi jetxido, ongi Janire berrize defentsan, ongi Lilia atzeratuz, jetxi, bintartera, uxuek eraman, atzea gere jota ireidek, hor pixkate berrize, eta bai horre eusteko pilota zeuke, baino ez zaio eskun behar bezala sartu. Eta 21. Azkeneko sakea pasaik ezen ireidentzat. Ongi oso sake ona, Janirek eraman, Ireide sartuko da, ongi bildu, uxuek ongireki, berriz bildu, uxuek atzea, Liliak ongi ezkerpareta hori bikain bilatuz, horrekiko do partidue bukatzeko aukera, bikain moztu, eraman Janirek, Lilia, zabalea luze, uxuek, ezin hor txapara, eta bueno, garaipen ona, bikote gorrin eskutik, egi esan beraien lana ongi da, eta oso pozik ez, bikote gorrie, egie da lehenengo norgeiagokan, bueno, buruntzat golpea hundi hartu zuela, hasieratik oso partidu honain eta bukaeran, buelta hundie jaso zuelako, baina gaurre ez daulakoik izan, beraien lana txukun indue, eta urdinen kasun, bueno, uxue saiatu da ez, bere jokua ateratzen, jokatzeko zeolare erakutsi do ez, momentu batzutan, baina egie da ez dela Janire sotilen egune izan ez, hoi dun sendotasun hori ez do gaurkoan erakutsi utxegite asko pilatu ditu, eta gaur eraki horra izan da hori ez, sendotasun hori behartzun bikote urdineke gorri irabazteko, ez da holako ikertatu, eta, bueno, honek balio duna da, sailkapena gehiago estutzeko, ez? Horre, sailkapen buru Dunixi Alberro eta Intza arruti dauzkeu, eta guain, bueno, garaipen honekin eta markagailue ikusita, bigarren tokin Iriarte eta Ernagai jarri izan die, hirugarren tokin garaipen batekin, egongo lieke gaurko galtzaiek, Gomez Sotil bikotea, eta laugarren postu hortan, bi partidu jokatu eta bi galduta, egongo lieke Alize Sagardui eta Initze Etxeberria. Bueno, ireki, promozio mailako txapelketare, oaindik partidu asko jokoan, baino ja, bueno, ikusten nahi die ez, zantzu batzuk, eta ikusko datorren jardunalditan ze eskaintzen diuten, eta hemen beroketa lanetara aterata daudeia pilotarik,
Hemen ja ikusten ditu Naro Agirre, Maia Arrastia eta Leire beroketatan. Martare ez da urrutibiliko. Minutu batzuk beharko ditu pilotarik beroketa lan hau ongin izateko. Esan duen bezala unotan kanpoan hotza hundi egiten dulako, baina egia da Antzolako pilotaleku hontan berogailu piztuta daukeula eta eskertzen dela, ez? Goixotasun gehixo badaukeu eta horrek pilotarik beroketa lanetan launduko ditu, eta bueno, minutu batzu barru. Hemen izanen berriz zuekin lehen mailako partidue gogoetsu ikusteko.
bueno, lau pilotarik berriz hementxe beroketa azken txampara eramanez, pilotak ongi probatu, bakoitzek aukeratu dituen pilotaik ongi probatuz. Eta, bueno, aurki emanen dioa hasiera partiduri eta hasi aurretik, igual sailkapenari begiradatxo bat bota diezaiokeu, ez? Bueno, oraindik goiza hemen puntu gehiegi biltzen hasteko, baina egia da, bueno, jokatu dien partiduri begiratu ezkio, sailkapena holaxe da, hola, ez? Hor lehen sailkapen hortan, lehen postu Iturriaga Orbegozo bikotea, 2 partidu jokatu ditu eta 2 puntu eskuratu, bigarren Mujika eta Olatz Ruiz de Larramendi, hauek 3 partidu jokatu ditu eta 2 puntu eskuratu. Hirugarren Barrokal Perez bikotea 2 partidu jokatuta eta puntu bakarra erdietxita. Laugarren eta Egora Berdinen Osko Zarrastia bikotea 2 partidutik bakarra irabazita. Eta gaur, bueno, bigarren puntu hori lortzeko aukerakin. Eta hor, 5. da 6. postutan, Urrenez Urren, Aranburu, Mendiburu eta Gomez Agirre, momentuz puntui gabe, baino aukera Gomez Agirre bikotek gaurkoan, beraien lehen puntue eskuratzeko. Ordu, bueno, sailkapenare ez du, momentuz partidu gutxi jokatuta, baino ikusi ditun partidutan ikusi da, ez? Berdinketa haundie daola, emozioa ikusi du guain arte partidu gehienetan markagailuko oso estu izan dielako, eta ikusiko du gaurkoan lau pilotarik zer eskaintzen duten, prest lau pilotarik, azkeneko prestakuntzatan, hor edariri tragoitxo batin, bere tokin utzi, eta partiduri ekiteko prest, lau pilotarik. Hortxe, Amaiak mango dior bere tokiri tartea eta hortxe, lau pilotarik. Gorriz gaurkoan, Maia Arrastia eta Leire Oskoz, Urdinez, Marta Gomez eta Naro Agirre. Epaielanetan, Gipuzkoako Federaziotik, hortxe txapa, Gorri. Pilota zalantzan, zein atera, azkeneko potekinez, oain bai ematen du argitu duela. Naroak azalpena eman dio Martari, zein hautatu duen erakutsiz. Eta prest, partiduri ekiteko. Leire, lehen sakerako prest. Hortxe, boteari ongirein, eta sakea ezker paretan sartuz, eskun pareta joz ongiren aroa errestoan. Leirek tejada, bikain Marta hor ezkerrakin. Abiadura zietxi, hankata, oskozek eraman, aroa, luze-luze. Amaia ipiskat aldein zabale aldein dio, Marta sartuko da. Ongi abiaduraz, hor zalantzein du, baina azken momentu, ez? Hor oso ongi moztuta Marta, ez? Hor abiadura hundikin, grazikin, esaten den bezala. Eta hor bin artean pixka zalantzein du, etzen pilota errexea Amaiantzat. Eta eraman gabe gelditu da, pilota aldatzea erak edo bikote Urdinek saskira joan da, beraiek ere argi zuen hasieratik ematen dunez ze pilota nahi zuen. Eta Marta sakerako prest. Hortxe. Bikain ezkerparetan sartuz, Amaiak ongi errestoan. Atzea Martak, abiadura hundikin berriz, ongi. Naroak eukidezake agintzia pasatzeko pilota.
erdi-erdira, Amaiak arro-arro. Naroak jetxi, Amaiak jaso, Marta. Ongi, gerri-gerrin. Hankata moztu, Leirek bikain erantzun. Zabalea dejada, eta ongi horre susten harrapatu do. Naroa, horre, Naroak barkatu Leire, horre oso atzetik indako jokaldia izan da, errepikapen ikusi ezakun bezala, eta bitu da, baino konturatzeako tanto hain ez euken. Sake bikaine, Martak, Leirek eraman. Martak moztu. Leirek ezkerpaitan bikain, ongi Marta defentsan, dejada txokoan, Martak bikain atzeatu. Naroa, bipareta, etzaio behar bezala Leirek zabalen dejada. Martak indarra hundikin, ongi Amaia. Hor bipareta nahi izan do, baino etzaio gutxigatik txapa azpira, baino Marta hasiera hontan bizitasune jarriz partiduri, abiadura hundikin da bilkie pilota. Nik uste Gorrik berak pixkate zuzten harrapatu txola hasiera honek, beste martxa bat sartu nahien, baino oain bipareta hoi bera joan zaio. Berriz oskoz eta Amaiantzat tantoa eta sakea. Erdi-erdiko sakea. Naroak bikain atzeatu. Ongi Amaia. Marta jokora. Naroak luze-luze bikaine pilotaka da. Ongi Amaia. Martak gerri-gerrin jota. Ongi jaso. Leirek bikain moztu, Martak jaso. Boleaz, horre kateatu intzaio pixkoat eskun. Egia da oso ongi defenditu dola pilota hori Martak, erasorako aukera izan zezakela, baino uste baino gorago tik erantzat dio bolea horrei. Eta bueno, 3-1, bikote urdin aurretik. Elkarri animoatuz bikote urdine. Martak sakea, hor erdi-erdira. Leirek jetxi, Martak bai. Beste aukera bat Martantzat. Eta hortxez, aukera eukiduna, aukera garbina, hortxe bi pilota utxen ditola bat biparetakin eta bestea azpiralde indion honekin. Hor, bueno, ikusiko da baina nire iruitun Gorrik ateatzen duen pilota egokigoa da urdinentzat. Martak duen abiadura kontun izan da eta indituen tantoak beste pilotakin lortu ditue 3 tantoik eta abiadura hori baliatzeko nik uste pilota egokigoa da Gorrik ateatzen duen hau urdinentzat. Eta kontrara, esango nuke, Gorrin joku ikusita alderantziz beste pilota egokigoa dela. Dejada oso ona Leiren eskutik. Hor ongi hankata jokatu, baino 4 kuadro ingurutik indun dejada hori oso ona. Iruna marka gaiun. Arro Naroak erantzun. Hor bai, Amaiak larri libratu jo goiko losak. Berrize eta goingoan goingoan aurrekoan larri libratu bali maito, goingoan bete-beten goiko sabaira. Berrize pilota aldatzera kido Naroak. Hor, bueno, egia da Naroa horrei asko erreparatzen dien pilotari edela pilotai. Bueno, zerbaiteatik ingo do pilota honen aldeko autue, igual berarire eskun nobeki sartzen zaio.
baina egia da lortu dituen tantoak beste pilotakin lortu dituela. Erdi-erdiko sakea, Maiak eraman, Martak atzeatu, Naroak ongi eskatu, hor ongi eraman, gantxoz bikaileire, Martak atzea, dejada efektuakin, Naroak luze, boleaz, baina leheno gertatu zaion bezala ez, ongi sartu dugu ingoa leheno baino beki, baina igual bikote gorrin esan behar da dago, sendotasun handi erakutsi duela aurreko norgehiagokatan, oso gutxi utxe eginez eta beraien jokoan sendotasun eta leirek aurren asmatuz, baina gaur hasiera hontan leire bera gozakaitzeo. Sake ona, Amaiak eraman, Martak ezkerrez ongi atzeatu. Naroa, ongi bildu. Dejada, berriz ona zen ez, leheno lortu du, baina guain txapara eta badauzke 6 eta 3-rako leire berak 2-3 utxegite, 2 bolea eta guain indun txapako jokaldi horrekin, eta hoxe, markagaiun daun aldea, leirek utxe inditon 3 pilota hoitan. Marta sakera. Pareta asko joz, Amaiak ongi. Naroa luze-luze, oso pilotaka dauna, ongi Amaia, horre ukidezake aukera Martak, zabaletik zabalea. Leirek ongi bildu, ongi eskatu Naroa. Amaiak atzeatu, Naroak ez gozatu hor, Leirek ez dare gehiagi. Martak bikain. Amaia pixka gaina etorri zaio baino ongi eraman. Marta indarrez, Leirek arro-arro. Amaiak eskatu. Bildu Naroak. Beste aukera Naroantzat. Arro-arro. Amaia ezkerrez, oso ongi. Naroak pixka gehixio, luzatu nahi zu baino ez zaio eskun behar bezala sartu. Beste aukera bat. Marta jokoan. Leire ez, hor dude indo, azkenen Amaiari utzi dio. Txokora Naroak, ezkerrua bilatuz, guain bai eukidezake Martak aukera. Ongi hankata jokatuz, nahiko indo Leirek eramanez. Dejada txokoan, Amaia ongi beretokin da Naroak eskatu. Oso ongi atzeratu Naroak, pilotaka da bikaine. Eraman, ongi atzeratu, boleaz ongi Amaia. Txokora berriz Martak, zabalea efektukin. Marta iritsita eraman. Leire, dejada txokoan. Naroak jaso. Leirek atzeatu. Mucho Marta. Hor oso pilota zai eraman du, zabalen dejada. Naroak jaso. Eta hor oso tanto polite eskaini diute lau pilotarik. Meritu haundie hemen ezker pareta hontan Martak eraman duen pilota, hor pasatako pilota zen ezker paretan asko sartu dena. Eta merituz eraman duen pilota. Hemen, atxeden aldie eskatu do bikote gorrik, ikuste ongi eskatutako atxeden aldie. Hasiera hobe eman dio bikote urdinek, bixigo dabilki pilota, beraien lana oso ongiten, Marta ere abiadura haundiz aida lanen, eta bikote urdine beraiena oso ongiten. Gorrik zalantza gehixokin, oskozek berak hortxe, sartu denetan utxegite batzuk pilatutxo. Amaia, bere lana goentuz txukuninez, baino gora aldein dione pilota bat badauke. Eta hemen, oskozen Atia Ismael ikusten du ez. Aholkuk eman nahien, bizkat bikote gorri partidun sartzeko.
prest lau pilotarik kantxara bueltatzeko. Eta ikusiko ez, nik hasiera osona mandioala iruditzen zait bikote urdinek, beraiena oso ginez, eta gorrik zalantzara bultzatuz, baina beraien meritugatik ez, abiadura oso onakin pilota moituz, zentzukin jokatuz, eta pixkat gorrik berein tokitik ateraz. Sake oso ona Martak, Amaiak ongi eraman. Abiadura hundikin moztu. Beste aukera bat. Bikaine, Leirek jaso, Naroak eskatu. Ongi atzatu. Amaiak, horrezker pareta bilatuz. Arro erantzun. Martak jetxi. Leirek atzatu. Ongi horrezkerra bilatuz, Leirek atea. Martak atzatu. Ongi, ezker pareta horren bile, Amaiak eraman, efektu pixkoat emanez. Ongi Marta. Berriz Amaiak pilota zaila atera. Naroak jaso, guain euki dezake aukera Leirek. Baina horrez, hor zabalea jokatliei nahi zula ustet, eta ez zaio eskun ongi sartu ez. Hori, ikusi du aurreko bi partidutan Leire oso erasokor eta jokaldik nahi eran nintzen, gaur berriz, dejada oso bat eukido, baino konfiantza pixkat galduta dabile, eta marka gaiunda honaldea hortantxe nabarmentzen da. Ongi Naroa, pilotaka da ona, Amaiak arro erantzun. Este pilotaka da hon bat. Amaiak jetxi, Marta. Amaiak, kortxokora. Martak ongi eraman. Leirek ongi bildu. Naroak arro erantzun. Amaiak post kuadro ingurura. Naroa ongi ezker pareta bilatuz, Leirek bikain atera, guain euki dezake Naroak aukera, ongi etxi, eta hor beste saiakera bat, toki berdinea, egie da aurrekoa baino hobeki botatakoa izan dela, eskun ongi sartu zaiola, eta gainen izan balitz, tanto izango zela seguronik ez, kontrapausoan harrapatzen dulako Marta, hor ezkerrea pausoa inez euken, jokaldi bezala, jokaldi ona zen, baino gaur ez zaizki jokaldioik gainen ateratzen nahi momentuz. Ikusiko du mendik aurre geixo asmatzen hasten den bikote gorrie. Marte pixkatero intzaio pilota hoi, ongi Leire hor defentsan. Naroa katera. Ongi atzea, ongi Naroa defentsan. Ongi moztu. Marta katera. Atzea berriz, boleaz ongi Naroa. Ongi Leire, oain atzea grazikin. Bikain Naroa. Horrek gainen izatea emezizun, horre. Egia da oso ongi jokatu dola tantontan Leirek, indarra hundikin ibiliz pilota eta bere tokitik ateraz Naroa, defentsa bikainera kutsi do bikote urdinek, eta gantxo hori oso ona zen, baino txapare urtako egoten da bere tokin, atzo harrigarri eda zenbat aldiz haitu ginen txapa hori zerainen, gaur ezain bestetan, baino jokaldi hau egia esan berez txalotzeko zen gainen izan balitz, baino urdinen aldeer hori da. Naroa. Maia. Ongi hor erdibiden Martak pilota, arrankata berriz. Ongi Leire. Dejada txokoan, ongi aietuko da Marta, baino hor bai efektu eman dio eta ezkerparetan
uste baino gehiago sartu zaio. Oin pilota aldatzea bikote gorrie, beste pilota bat probatu behar duela ematen do. Lehen atea ez duen pilota seguronik. Nik uste pilota bizigoa bilatzen nahi diela, Leire guaine gehiago luzatzen nahi delako pilota, eta horren aldeko autu egin duela ematen do. Haien aholku batzuk ere haituta hemen Leire. Pilota aldatu. Eta lanen saitzeko prest. Sake ona, hor motxamar naroi, baina ongi eramando. Epa, hor bai, gora aldein dio. Hor eskunkateatu intzaio pixko batez. Gaur gozakait txamar ikusten aiga Leire. Ez eskun behar bezala sartzen pilota egunek izaten die ez. Ongi sartzen dela eskun, baino oain bai markagaiun. Tantori gehitzea falta. Eta alde ondien markagaiun, jokun, bueno, behartu dituenen urdinek ere oso ongi ikusitu, eta gorrik berriz, bueno, ez bere mailan ez, pixkat bere mailatik berago momentu hontan. Ongi Marta, maia, luzatu, naroak eskatu, bikain bildu, jetxi, bikain Marta, oso pilotaka da hona naroa. Horreuk izake Martak, ongi jetxi, Leirek eraman. Ongi naroa, bosta erdi ingurutik, Amaiak jaso, Martak atzea, Amaiak agintzen hasteko pilota, Naroak arro-arro, ezker pareta bilatuz, Amaiak ere bai. Eta hor bai, Zabalean ikuste bilatu dula pilota hori ez, abiadura hundikin ikendun jokaldie da, ongi ateratzen zaioren txalotzeko modukoa, ongi zeon, aurreneko enkapausoa Leireke beste alde inez zeukelako, baino, oengoan ez da osmatu. Tegit pilota azkenen berea teatzea hauteman duen Leirek. Post eta meika markagailu. Erdi-erdiko sakea, Naroak ongi erantzun. Atze Martak, Leire eta da launtzea, ezkerrez sartu da, bipareta, Marta hor da, ongi atzeatu. Bikainen Naroan pilotaka da, 6 kuadro ingurutik, Maiak eraman, Martak eatzea, ongi Maia, Zabalea Naroak, Leirek eharki bildu, Martak jaso. Leirek atzea, ongi. Bikain Naroa. Amaiaka eraman, Marta, gerri-gerrin jota, boskoa dorterditik, oso ongi moztu, Leirek jaso. Bai, hor esan duna, euki ditu hiru txegite oso modu antzekoan. Hasieran oso ongi moitzen do pilota, indarra hundiz, baina gero hor azkeneko erremate hortan, hortxe, nik uste gauza baino gehiago ere etortze zaiola burure, eta hortxe pilatu ditu utxegite batzuk. Sakera Leire.
erdi-erdiko sakea. Eta bai, oain errepikapenenea ikusteunez, ez dakitze intentzio zeuken. Txokoan ustea joan izan da bai, pixkat bortxatuta ez, hor oso behian gelditu zaio pilota, eta oso bortxatuta. Marta, sakera. Naroak jaso. Eire moztu. Marta pixkat ezkerpata eta bipareta, oso ona bipareta hori, bai. Abiadura hundikin, egia da Marta etzela urruti, uste baino azkarrago moitu eta kasi iritsi da, baina oso behartuta. Bueno, ematen zuen markagaiun alde hundi zeola, alde inda zeola bikote urdine, baina hasi da pixkat bikote gorrie berotzen, beraien joku egehiotan iten. Eta, bueno, emozioa horrek markagaiuri. Leire sakera. Onginaroa, Maia. Oso ongi pilota hor, jarriz. Marta, ongi pilota zai atera do. Eire katzeatu. Naroak eraman. Erdi-erdiko pilota, Marta sartuko da. Bikain atzeatu. Hortxe, agintzen hasteko aukera. Ongi, atzeatu, bost erdingurutik. Amaiak altura hundi eman da. Naro ezkerrez, jaso. Leirek dejada txokoan, Marta iatuko da. Naroak ongi eskatu, ongi atzeatu. Leire. Moztu. Martak ezkerrez ongi bildu. Ezkerparetan sartuz gaina. Zabaletik zabalea, oso pilotaka da ona, eta hor bai, hor ez susten harrapatu do, eta pilota oso biziatea zaio gaina eskutik, eta hoxe zeuken intentzioa, zabalea jotze hoi, berak nahi baino, igual hobek isioreatea zaio, baino bikaine pilotaka da hori. Mairugarren, tantoa urdinentzat. Marta sakera. Naroan animoak aitu eta badi joa sakera. Erdi-erdiko sakea. Baina bixi ateratakoa, Maia gainea etorri zaionarren eraman. Oain euki dezake Amaiak agintzea pasatzeko pilota. Ongi, gerri jota. Naroa bikain. Maia. Naroa, ezkerpareta bikain bilatuz. Atera Amaiak. Martak horre, erdi utxeiten, nahiko indoleire pilota eramanez, bote txarra Martai baino ongi atzeatu. Amaiak jaso, Naroak oain bai aukerako pilota. Bikaine ezkerparetan sartuz, Amaiak ongi atea. Martak atzeatu. Bikain, Amaia bost erdingurutik. Naroak arro erantzun. Ongi Amaia berriz. Naroa ezkerparetan neharki sartuz pilota. Ongi Amaia. Marta. Moztu. Dejada txokoan ona Leirena. Ongi Marta hor. Naroak eskatu. Zalea. Leire aiatuta zalen dejada. Martak jaso. Ongi moztu. Naroak jaso. Leire. Ongi gerri jota. Naroak eraman. Bile joan da, baino, bai, hor, bai. Etzen erresa horre autu hona zen bile joatea
baina gero Amaia hor etzion bereatzen ez, hor gaina gero asko baztertu da pilota hori ez, ongi jokatutako tantoa izan da Gorrin eskutik. Oso ongi moitu du pilota, baino azkeneko momentun, hoxe falta izan zaio ez, Leirei hoxe pixka pasain zaio pelota hoi, eta Amaia antzat berrez txarra, orduan, bueno, hortxe, utxe indo, bikote Gorrik. Ongi moitu ondoren. Bai, horre, oain atxeden aldira, ikusten da ez daudela inor galtzeko, naiz eta bikote urdine markagailun aurre hartutea, zazpitantoko alde hon, Naro, kasu honetan Naro Agirren anaie hurbildu zaioa botillero lanak itea, eta bueno, adi hor bikote urdine bere aholkuk entzuten, eta lehenin bezala, Ismael berriz bikote Gorrikin, animatu nahien, lortu nahien, bikote Gorrik beraien joku eitea, eta bueno, tarte baten lortu duela esango nuke, ez? Bikote bezala funtzionatzen hastea, baino bikote urdinere jokatzeko dago, beraien oso ongiten, Naro atzen oso sendo, bate pilotei galdu gabe, konfiantza handi emanez, eta Martare indartxu pilota moituz, eta momentun merezita zazpitantoko aldeoi markagailu. Sakera Marta. Sake erdierdikoa, Amaiak arazoik ez, Marta sartuko da, bikain atzeatu, Naroak eskatu, ongi ezkerpareta bilatuz, arro, balekoa da. Hor dauke, Leirek aukera. Ezkerparetan, Martak bikain ezkerretik ezkerrea, Leirei erorintzai pixkoat, Martak oso ongi jaso. Hor bai goiko posturetik, ez da eramatea bakarrik joan, azken momentun posture aldatuta, ezkertzear posture horrekin ikuste irikitzea joan dela, ongiten duen jokaldie da, baino horre behatz punturrekin jodo. Berriz pilota aldatu, eta bueno, 8 eta 14 markagailun, eta ikusten da atzetik badatorrela bikote Gorrie. Sakera Leire. Eraman Aroak. Amaiak ongi arrotu. Aroa. Ongi atzatu. Leire. Marta joku. Jatxi pilota. Leireko songi. Martak bikain. Horrek dezake erasoan. Aukeratxo bat. Erki jetxi. Bikain Leire hankata jokatuz. Martak eraman. Leirek dejada. Hor, bai. Saiatu da, baina bai nik uste paiek asmatu dula, Bigarren poten eramana izan dela, oso ongindako jokaldi hor zabalen, Marta etzen urruti, baino, bai, arrazoi epaiek bigarren boten eramando pilota hori, Martak. Bueno, ikusten denez hasi da pixkate bikote Gorrie bere jokua ateratzen, eta guain bikote urdinen lana izanen da, Gorrin erauntxi honei eutxi, eta beraien joku ateatzen saiatzea. Naroak, atzeatu. Epa, hor, piskat, karrekin. Topo indue, baino arazoik ez Martak. Ongi Naroa. Maia, arro. Naroa ongi ezkerpareta bilatuz. Leirek jaso. Oso na. Horre nik uste baliatu dula Naroak ez, Martak berak hor pixkat itxita zeuken Leire horrezin ateraz gelditu da, eta bikaine indun jokaldie Naroak. Bere-berea duen jokaldie da. Lauterdin bere kontra ibiliganak earki sufritutako jokaldi ere bada, zabalen ikendun hori.
oso ongi jendun jokaldie, bikaine, eta aprobetxo hundi ateatzen diona. Eraman, Naroak jaso, Leire, dejada bikaine, Martak atera, Leire, ezkertzea osona. Osona, tantoa. Aurrena txokoan behartu, jokaldikin, Martak eramateko aukera eukido, baina bikaine definizioa. Leire sakera. Ezker pareta askokin, Naroak jaso. Leire zabalea. Martak gerri-gerrin jota, lauter dingurura. Naroi ezker paretan sartuko zaio, ongi atera. Leirek moztu, ezker pareta askokin, Martak ongi atea. Ongi Marta, 5 kuadro ingurun baztertuta Maiak ongi atera. Berrizatzea, Maiak jaso, Naroak ongi eskatu. Amaia. Naroak ongi jetxi pilota, dejada Leirek, Martak atzatu. Naroak parkatu Amaiak ongi zeratu, Naroak erantzun. Naroa. Leirek earki moztu, txostorren bile osongi, bai, osongi etxitako pilota. Bueno, egia da markagailun, lautantoko aldea da hola, eta oainik urdinek daudela aurretik, baino partidun sanen nuken norabidea tendentze pixko bat aldatuta da hola, ez? Gorrik gehiotan nahi dien hausitzen, etekin gehixioia ateatzen Leire bere jokatzeko moduri, guain pilota luze moitu eta gero dejadakine asko nasiz aurkarik eta nagusitzen nahi die partidun tarte honetan, urdinek defentsara behartuz. Ongi, Marta, pilotaka da ona, Naroa. Maia, ongi bildu, Naroak earki eskatu. Pilotaka da oso nasei kuadroan sartuta, baina Maiak jaso. Atzea berriz Martak. Amaiak eraman. Martak atera. Naroa. Ezker pareta gehietxo. Dejada hor, bai, jestea joan da, nik uste hor efektukin askotan iten duen jokaldi da hori Amaiak, eta gainen ateatzen denen areriontzat zaie den pilota gelditzen da, baino oaingoan txaparaldein dio. 16 eta 11 markagaiun. Urdinentzat, bueno, opari polite ez, azkenen horre tartea bazuen, baino gorrik aizien. Hor markagaiun. Hola, bai, oain bai, konpontzen. Zin konponduz, bapaten, gorrik. Urdinen parean joio die. Eta etzen ez, hola markagailue. Sake ona. Amaiak eraman. Hor pixkat gurutzatu intzaio azken momentun, baina ongi, Marta. Ongi berriz, gerri-gerrin jota. Amaiei hor sartu zaio, beste aukera bat Martak, berriz jatzea. Naroak eskatu. Ongi hor bin artera, bikaino pilotaka da, Leirek jaso. Moztu, Leirek dejada bikaine. Ongi Marta. Naro hemen dau, baino horretz dio behar bezala sartu, Horregi da Martak defentsan pilota oso zai eramandula.
baino leirek gero ongi atzeatu dula, eta hor maten zuen bat zeola, baina ez di pilota errexak izaten ezker paretatik indarrik gabe ateratako pilota hoik. Eta bueno, ematen donez, emozio izan behar du partidu honetan, 12-16 atzetik bikote horrie, baino gero eta hurbilego, urdinek berriz takada inezinik, tantoak banaka pilatzen, eta gorrik aldiz, tanto iten duenen, erreska handi goinez. Amaia. Aroa. Arro. Leirek eukizak aukera. Atzatu. Epa! Hor, ostropozoin da. Baina, arazo hundi gabe altxatu da, leire. Elkarrekin dabiltze bai, hor pixkat toki zinbilatuz. Ongi Marta, bolea zeraman leirek. Oso ongi, leirek eraman. Aroak atzea, Amaia boleaz. Ez, azkenen. Hor meritue leirek, hor defentsan bikain ibili da. Oso pilota zaiek eraman ditu gainea. Baina Aroare ernezeon eta azkeneko pilotaka da hoi oso ona izan da. 17-12. Berriz beste pilota eskatutan Aroa. Hortxe, 17-12. Marta sakera. Ezker pareta askokin. Aroa. Bikaine. Amaia karro. Aroak eskatu. Jetxi. Hor, bai, hirugarrena badauke modu berdinen indako jokaldie. Laugarrenen baliteke gainen izatea gero eta bertago dauke ez, horregi da azkeneko jokalditan beraxio eta olagoengoan oso ongin ez da ezer esateik gainen izan balitz denai txalotzea egokituko litzaiuke, baino txaparalde indio. Sakera Marta. Guain eukizake beste aukera leirek. Bipareta eta hoire kanpoa hor, zahaleko arrastutik kanpoa. Ez, hor markagaiun bai, 12 zen ez? Bai, hor oin zuzen dudu bai. Berriz atxeden aldiek gorrin eskutik. Eta berriz aholkuk aintzuten. Azkar altxatu da bikote urdine aholku txiki batzuk entzun da, gorrik berriz patxada gehixiokin. Baina gaur hoitxe aldea ez, nik esango nuke leire erasoan ez dela inbeste asmatzen nahi. Partidu berdin bai, hor eukido takadatxo bat, baina guain berriz bi segidan ongi botatakoak izan die, bai bipareta bai dejada zabale, baina bieketan sorte gabe ibili da leire, eta horrek 19. tantoraino aldeitea laundu dio bikote urdinei. Berriz lau pilotari kantxan. Marta sakera. Sake ona. Hor mot xamarra maiai, nahiko indora maten. Marta ongi eskatu Naroak, baino hor eman azin pilota hori egida ongi jarrita zeola, baino pilotari abiadura eman dio leirek, hor uste baino goiotia do pilota horrek, eta tantona. 13. Leire sakera.
erdi-erdiko sakea. Naroak ongi eraman daba ezkerparetan sartu, Amaiagiak atera. Jaso, aukera Martantzat. Atze berriz. Ongen Aroa. Amaiak atea. Zabalea. Leire dejada txokoan, Martak bikain jaso. Beste dejada on bat, Martak eraman. Zabaletik, Leire bildu. Naroak arro-arro. Amaiei ezkerparetan sartuko zaio ongiatea, guain dauke Martak. Onna pilotaka da. Ongi Amaia. Ipareta. Leire kankata, Naroak bikain eskatu, baino horre ez dakit, ongi eskatutako pilota izan da, Martantzat baino goazen defentsalan hortako. Ez dakit, azkeneko momentun zabaletik zabalea edo zerbait egiten zten hasi, edo behintzat bestela indarrez ere bat zetorkion pilota hori eta gainea etorri ote zaion. 14-19. Sakera. Naroak eraman. Leire kongi ezkerpareta bilatuz. Jaso Naroak. Amaia. Aroa. Leire ongi. Naroak bikainatea. Amaiak zabalea. Txokora, Martak eraman. Ongi Amaia. Martak bildu. Ongi. Ongi Naroa. Ongi Amaia. Hortxe Leirek. Gehiegi asmatu gabe dabiltze, oain geixio luzatuta bai, Naroa, ezkerparetan ongi. Txarra da pilota hoi, txarra zen bai, horre. Itzulika etortzen dien, pirika etortzen dien pilota hoik ez die bate erosoak ez, gora eramateko horre gaina askotan Amaiak efektu hori sartzen dio. Eta hor bai justu eta efektu horrekin etortzen dienak zaiek izaten diare eriontzat. Leire sakera. Ezkerparetan ongi sartu, hor bai, Naroak ez da oso ongi jarri ez, eramateko sakea zirudien, baino hor azken momentun, bai bere ez dakit ez dion bote oso normala egin da, ez da ongi jarri. Eta emozio handien markagailun berriz, irutantora hurbiltzea lortu do bikote gorrik. Arrisko ikusten zaio partiduri, gorrik guain bigarren tarte hontan hobeki jokatzen aidielako, eta urdinek berriz, defentsalanea mugatu xegoak. Ongi Naroa. Ongi Marta. Hor dauke aukera Naroak. Ez, gainetorri zaio Leirek beste aukera bat, atzea. Naroak eraman. Oain eukiezake Martak. Ongi atzatu. Zabaletik, Naroa. Ez, dare, horrez eskun sartu. Dejada osona, Martak ongi eraman. Atzea torrita Martak ireki. Eta hor, biparetan ikustei nahizula Leireke, baino egia da ez zela pilota erresa. Asko jetxi delako pilota hori bukaeran hor Martak indarrakin eman dio. Nahiko bote txiki egin do. Eta, intentzioa oso nazen, baino. Eta Leirek erasoan utxein ditun pilotaok, oso aproposak urdinentzat, txirrika markagailun
aurrea joan da lehen garaipena erdiesteko. 20. Martan eskutik sakea. Ona, ezker paretan sartuz. Amaiak eraman. Naroak ongi eskatu. Ongi bildu. Ezker paretan ongi sartuta. Marta. Naroa bikain. Luze. Eire. Naroa. Ongil, arro. Maia. Ezker pareta gehi bilatu gabe, Naroak geixio, baino eskuin pareta gehi ezker pareta joz. Marta, indarrez. Piskat alde indio. Oskozi, altxa. Naroak eskatu arren Marta sartuko da, berrizean katamoztuz. Deja txokoan, Marta katera, beste aukera balde irentzat. Ongi atzeatu, Naroa ongi eskatu. Maia, Marta ibaztertu baino bikainatea. Leirek ongi bildu, kontuz paretak askoatako da, Naroak eraman. Leire gantxoa, Marta katzeatu. Gortzen nahi da partidue, pilotaka da askoretan tontan. Elkarrezin hautsiz dabiltzela pilotarik. Eta bai Martak horre ongi indako autue, pixkoa pilota hori jestea ez, hortze biltzen elkarrezin hautsiz. Abiaduraz jetxido, baino txapak. Aterador soinue. Mazazpita hogei, marka gaiu. Sakera Leire. Sake ona. Ongi Naroa. Amaia. Arro. Naroak jetxi, baina ongi bilatuz ezker pareta, onbi kain, Amaia. Leire. Hor aukerako azeuke baino ez eskun sartu, Martak zabalea, Amaia erosorne, dejada berri zabalen. Marta bikain atzeatuz, boleaz, eraman Leirek. Naroak ireki. Leire bildu. Naro jaso. Txokoan dejada, eta ez, hor ongi harrapatu ditu. Tanto oso ona Leirekor lortu duna, Naroa etzen urruti, baina bai ez ustean harrapatu jola. Eta emozioa, markagailun, jokun, eta ikusten denez, bukaera arte tantoa eta garaipena nahi dunak, asko sufritu beharko partidu hontan de, txapelketan guztintzear ikusten nahi kan partidu guztitan bezala ez dago garaipen errexik, eta gaurkoan naiz eta partidu guztintzear atzetik etorri bikote gorrie asko hurbilduta momentu hontan. Naroak bildu. Aukera Naroantzat. Earki Amaiak oso ongi atera. Bikain Naroa. Seietik ongi Amaia. Naroak ezker pareta biatu nahi, baino ongi Leire. Leire, dejada txokoan. Ongi Marta, pilota zaiateraz. Hortxe zabaletik Naroa. Ezin nahi beste bildu, Leirek ongi atzeatu. Horrero hori zaio, Martak ongi jaso. Ongi Amaia. Naroa.
eskerpareta horri bilatu nahi, baina ez du asmatzen, orduan Leirek erasorako pilota bilatzen do, ongi guain pilota zaiateraz. Eskertrea guain eukidezaken Aroak. Eman, ongi eskerparetan sartu, Amaiak eraman. Martak atzea. Ongi Amaia. Naroak arro. Amaiak bai. Marta. Gerri-gerin jota, eskerpareta joko do, Amaiak atera. Gerri-gerin berrize. Bikain Amaia. Ongi Naroa. Leire. Ongi eskatu Naroak. Atzea, hor Amaiari utziko dio Leirek. Ona hor Amaiak moztutako pilota, Martak atera. Dejada txokoan, Naroak jaso. Atzea, Leirek botekin, aurre inen bote horrekin Martak eraman. Asko gortuta partiduen horrek ez du galdu nahi, gainen izango da, eta hor Martai, bai. Baina lehen esan duna, pilotaik zaie die, horre Amaiak oso baztertutako pilota eraman itzulika erortzen den pilota da, eta hortxe gainea, eta berrize, meretzi eta hogei, eta goin bai denbora urdinek ongi eskatuta, ez? Hor, Naroare pixkat errenka ez dakit ez zuten ikusten, azken tantontan, ez dakit behartun bat hartu dun, pixkat erren pixkat nabaritzen zaio hankan baten. Eta, bueno, hemen zaie asmatzea zegertatu diteken, ez? Nik uste Gorrik atzetik datozen hortan konfiantza gehiokin ekingo dioala azkeneko tantonei, eta urdinek berriz, hoxe, ikusita partidu guztien aurretik joan diela aldeare izan duela, beldur hori irabaztei ez, bitanto faltan bai gelditu diela, aurreko partidunde maiten da kontrakoan berdine pasazitzian pixkoat ez, oso aurretik joan, edo tarten behintzat aurretik joan, da gero buelta emantzioan, eta mamu hoik beti etortzen die batzutan burure, eta ez dakinik ze pasatuko den azken txampa hontan, baina burulan arein beharra dau, eta behar zeinek asmatzen duen. Hor, bueno, Naroari ez dakit zaintiratu txikin bat eman dion, bestira mentu batzuk iten ikusi du, baino ez maten azkeneko tanto keiek iteko arazoik ekuko dunik. Leire, sakera. Meretzi eta hogei. Sake ona. Naroak ongi erantzun. Amaia. Naroa. Ongi, pilotaka dago bikain ezkerparetan sartu, Amaiak bikain atera. Zema lan iten duen Amaiak ezkerrekin, horre ezkerpareta hortan, denak ateratzen ditu gaina itzulka aiatzen dien pilota die eta ez die bat errexak. Naroa. Bikaine. Ongi Amaia. Marta, arro. Naroa. Leirek dejada txokoan. Marta bikainatea. Amaia jaso. Ezkerparetan sartuko da gaina. Naroak ongiatea. Leirek txokora luze. Naroak luze xeo. Oso ongi Amaia. Bikaine pilotaka da. Naroak eraman. Dejada, arro, Marta. Ai, hor eskapatu intzai baino gainen, dejada berriz txokoan, txostan bile, eraman Martak. Atzea. Naroak eraman. Zabalen dejada. Marta aiatuta, arro. Marta.
Oso pilotaka dauna bixi-bixi, Amaiak ezin, meritu hemen, tantontan. Martari berari eman bartzaiola iruditzen zaitez, pilota zaiek eraman ditu, eta azkeneko hau abiadura hundikin eta oso ongi indako jokaldia izan da. 21 eta 19. Venga, arna sartu elkarri hitzein eta azkeneko tanto horren bile bikote urdine, Gorrik aldiz. Eutxiko dio partiduri, edo saiatuko die behintzat ez dadile urdinen azken tanto izan. Zabalea, barrun, Amaiak bildu, Marta, ongi bildu, Leirek eraman, Marta katzeatu, Naroa, Gerri-gerrin jota, Naroa karro-arro, Marta, pilotaka da ona berriz Gerri-gerrin jota, Amaiak ongi atera, Naroa, bai, baino ezker pareta gehiekin golpe hori berriz Amaiak, Naroak bai, o Martak bai, indarrez eta ongi ezker paretan sartuta. Naroak pilotaka dau bai, geixio luzatuta Gerri-gerrin jo, Amaia bikain erantzun. Efektukin. Eta hor bai, Marta, bueno, etzen aukera txarra ez, abiadura ematen dionen, abiadura hundi ematen dionen asmatzen do, hor tanto iten Zabalea lehen hori beste bat bazun, baino, txapazpira eta hemen burulan egin beharra dau, partidu ez hau iragazie, atzetik oso gertu daukea bikote gorrie, eta konfiantzakin jokatu beharra daude azkeneko tantok. Leire sakera. Naroak eraman. Jetxi. Dejada ona. Bai, oso ona. Eta hoita baina marka aiune, Partidu guztitzear atzetik joan da markako alitzeke hoita bigarren tantoan Gorrik aurreatzea lortuko balue garaipen eskuratuz, baino momentuntan aukera askokin hor txokoan indun dejada bikaini izan da, eta hoita bana marka aiun, beste hoita banako bat txapelketa hontan. Eraman Naroak, Leirek ongi etxi, Martak jaso, dejada oso na, Naroak eraman, dejada Zabalen, Marta bikain, Naroa, oso pilotaka dauna, Amaia oso ongi. Urduritasune kantxan da kantxatik kanpo. Ongi hemen Naroa. Amaiare bai. Ezin ezker pareta bilatu, Amaia oso ongi. Oain eukiko do Leirek aukera dejada txokoan. Martak bikain atera. Bikain bildu Leirek. Ongi Naroa. Dejada berriz, efektukin. Marta oso ongi. Earki bildu. Ongi Naroa. Berriz bikaineda, eraman. Denba ukiko do. Ongi Naroa, ezker paretan sartuko da, Amaiak oso ongi atera.
Earra pilotaka da. Asko sartuko da Amaia bikain atera. Marta gerri jota, Amaia osongi. Itzulika, Marta jaso. Naroak atzeatu. Marta Bartai, bai, hor erorintzaio Amaiai, Marta jaso. Zabalen, Marta bikain. Naroai asko baztertuko zaio. Aukera leirentzat. Atzea. Eraman Naroak, beste aukera baleirei. Ongi eskatu Naroak. Ongi sartu ezkerparetan, Amaiak ongi. Ez hemen inorrek galdu nahi, tentsio hundie. Leirek aukera, deja da berriz. Martak bikain atzeatu. Amaiak bai. Oso pilotaka da ona, baino Amaiak bai jaso. Naroa. Ezin ezkerpareta hortan sartu, Amaiak bai efektukin eman. Martai alde indio, ez, indarrez oso ongi moztu, Naroak eraman. Amaiak atzea bikain. Gutxo hor pilota zaie Naroak atera. Marta. Bikain gerri jota. Amaiak barrun. Hor hankata pixka moztu baino leirentzat erreixa izanen da. Marta ezkerrea sartu zaio, ongi atera. Naroak eraman. Leire, epa! Botea kontuz. Oh! Denaken ikuste. Hemen barrun gineudena, kanpoan gineuden guztik. Salto edo keinu bere indula ez, pena hundie. Azkeneko tanto amaigabe hontan ezi bere jokaldi horrekin Zabalen tanto iten baino ezin izan da ez. Oso ongi botatako jokaldia izan da, gainen balitz ziurrenik tanto izango zena, baino ez da posible izan eta pena hundi eukiko do bikote urdinek ez, partidu guztintzear aurretik joan die, partidu ona jokatuta eta azkenekorik gainen ez izateekin pena hundi eukiko du ez, gorrik lanari ez dioa muzinikin, baino azkeneko tanto hori txapara joan zaio Naroari ez, pena hundikin. Bikote urdine, holaxe da pilota, partidu guztintzear gorrik atzetik joan ondoren 22. tanto hortan lortu due aurreatuta garaipena lortzea, baina meritxukine ez diolako lanai muzinin eta urdinek ikusten dare jokatzeko daukeala, partidu bikain eskaini dutela gaurkoane, baino bukaetze hori falta azken txampa hortan. Protagonistak harrapatu beharko ditu, gaur ea ze kontatzen diuten, lau pilotarik ze kontatzen duen, eta gogotsu ez, gaur ze sentsazio euki dituen jakiteko, eta irabazlekin hasikoa berehala beraien iritzik entzuten. Neskak, zorionak, nik uste asko sufritutako puntue partidu guztintzear atzetik joan zate, eta 22. lortu zue aurre hartu eta garaipena lortzea. Bai, esker mile, nik uste sufritu dugula bastante esan,
Eta bai, gangara partido oso atzetik, eta ere txapa batzuk zirela ere tanto, baina bueno, beraiek eraitu dira arrasongi eta ez dakendu beharra meritu. Hori da ez, nik uste aurreneko zaten leire beraiek gehiago agindu duela, hauekin moitu duela pilota, eta zuk erasoan, normalen gainen izaten dienoik aurretzela gainen ateatzen, eta bigarren zaten aldez gehiago asmatu duzula. Bai, nik uste beraiek aitu direla arrasongi, eta ni bigarren zatien asmatu dut gehiago, eta Amaiare aitu da arrasongi esan. Hori da, Amaia, nik uste zuk bai partidutik hasita buka, hori duzu Maien ibilizala, igual ez zain beste gozatuz edo atzeratuz pilota, baina bai eutxiz, eta bukaeran bai Amaia hundi eman duzula, eta azkenen garaipena. Bai, hori da, lehenengo partean pizkat gehiago kosta zaigu sartzea, eta aldiz haiek hasieratik sartu dira oso ondo partidura, eta oso ondo eusten zuen Naroak atzetik pilota, baina gu gure jokoa egiten ahalegindu gara, eta bigarren partean gehiago asmatu. Hemen badakiu puntuk balio duela, 3 partidu jokatu dituzue, eta 2 puntu badituzue ja, oso hasiera ona eman diozue txapelketari. Bai, lehenengoa galdu, eta azkeneko hauek bi gaur ia ez, baina azkenean lortu dugu puntua, eta jarraitzen dugu horrela. Oso ongin eskak, zorionak, eta hurren arte. Mi esker. Bai. Neskak, pentsatzet pena hundi gelditu izan zaizuela, partidu guztintzear aurretik joan zate, eta 22. pasatu zaitue, eta gaina, oso ongi botatako jokaldi, baina kasu honetan txapara joan dena Naroa. Bai, pena esan dezuna, partida osoan aurretik jungea, eta hortxe azkenengo tantuan aurratu gaituzte partida osoan lehenengo aldiz. Hor, Zabala gota, jakizton tanto luzia zejoan, neka indaneon, da arriskatzi erabakiet, hor Zabala deja gotaz, da txapa junda. Irakurketa inezkeo nik uste zuek partiduri hasiera asko zobea eman diozuela, tarte baten emarkagailun aldea hundikin joan zatela, eta zuen aldetik partidu ona izan dela, baina bukaeran beraiek gortuz lortu duela pixko buelta matea. Bai, egia esan aurretik partida hasieran gu ez ginen nahi gehiago mugitzen, baizik eta behe gehiago fallatzen zuela. Hor txapa bastante juntza eskoleirei, baina horiek sartuko bazian gehienak tanto zian. Orduan, markagailuan aldiak ingen duen, baina gero jokuan ziar nik uste ez ginala bestia baino gehiago bakarriko ise. Txapa eta fallo gehiago dituztela behek hasieran, da bukeran ja gutxio. Marta, hasieratik oso bizi ikusi zaitu, pilotan oso ongi moitzen zinun pilota, eta gainera sartzen zinenen mineinez. Egia da, gero, pixkanaka beraiek partidun sartu diela, eta penakin, ematen zunen irazita zinuela, azkenen puntu gabe gelditu zatelako. Sí, una pena, la verdad. He de decir que no ha sido mi mejor día tampoco, de ánimos estaba ahí un poco, he intentado al principio ir con todo, ir potente. Luego sí es verdad que me he puesto un poco nerviosa y han empezado a hacer tantos y ya es que me he descolocado un poco en el partido, creo que se ha visto. Pero lo he intentado, eso. Bai, azkenen, lako partidu gure esperientzia hartzeko balio duen, lan segi behar dela 22 arte, eta buruz ere lan horiteko, segi behar dela, eta seguro urrengoan, 22. horta iristen zatela. Sí, seguro que sí, ya cogiendo más confianza con Aroa y con el ambiente y tal, yo creo que empezaremos ya a conseguir las victorias y a ver qué tal. Hori da, Naroa bi jokatu dituzu eta bietan galtzea okitu zaizue, baina bietan oso ongi jokatuta eta gaina aurpegi eman da, ez? Ordu, txapelketa luzea da eta segi beharra da. Ba, esan dezuna hau txapelketa luzea da, nik liga bakarrikan aiga jokatzen, da, elkarre gehiago aiga ezagutzen, da nik uste hemendik aurrera errazo gehiago ulertuko dela kantxan. Oso ongi, animo bikote eta aurrena sorte gehixio da hon. Ezkerri asko. Hauxe Antzolatik eskaintzeko ginuna, 2 partidu ikusteko aukera hemen bildu dien pilotazalek, promozio mailan ikuste nagusitasunez gaiendu diela Iriarte eta Ernaga, beraien maien ibiliz, eta Sotil eta Gomez berriz, igual beraien maietik pixkat berago ikusi ditula. Eta lehen mailako partidu hontan berriz, beste partidu askotan gertatzen nahi dena, emozioa maiera arte, 20 berriz markagailun, azkeneko jokaldi bikainen Aroana txapara joan den hori,
Egia da, barrutik eixo sufritzen egala jokatzen eganetan, baina kanpoan gozatzeko tenorea ematen egala pilota zalei, txapelketa oso iriki edau, puntuak oitzek ikaragarri balio do, ikusten da zer nolako maile ematen nahi diene pilotarik, eta honek etenik ez aukela da pozgarrina ez, datorren asten Irurtzunen izanunga larun baten, placer baduzue gurekin batiteko bertaratu, eta bestela bakizue Adoseko YouTubeko kanalen hortxe honen gala zuen zain. Ongi pasa arratsaldea eta hurren arte.